hautatuko nuke Gojira, kristoen oi hartzuna ukandulako talde horrek nire baitan. Haiei esker hasi nuen bateria jotzen ere. Alde batetik musikalki kristoen maila dutelako, unibertsoa proposatzen dute, eta musikaz aparte egiten duten guzia nahiko garbia delako, eta horregatik hautatuko nuke talde hori. Black Keys taldeko disko bat, Let's Rock deitzen dena, 2019koa uste dut. Disko hori zergaitik, taldea asko maite dudalako, bikotea da ere bai, nire taldea bezala. Eta oso inspiragarria delako soinu aldetik, sorpresaz betetako konposaketak egiten dituzte eta nahiko aberatsak. Hautatuko nuke nahi on bat Madelen taldekoa, deskubritu nularik ikaragarria atseman nuen, haien diskoa sugura kantu horrekin deskubritu nuen eta etengabean entzuten nuen garai batez. Eta hoi hartzuna hainitzu kandu nire baitan, melodiak asko maite ditut, ez dut baita ezpada esplikatzen altzea gaitik, hori da nire kantua. Beraz, ez nahiz oso letra zalea, beraz hautatuko nituzke Ibesen hitz batzu, Quartz taldekoa, suntsitu, berregiteko nik nahi dutan neurrian. Badira hainitz, ez dakit nun ikasi, baina erranen nuke Jota Teloian, artista edo musikaria, azken lanaren gatik edo proposatu baitu obra zinez interesgarria eta borobila, marrazki aldetik, musika, dena bere eskutik, eta asko maitatu nuen proposamen hori, beraz erranen nuke Jota Teloian. Errespetuz errango nuke Txatxola Gaztetxea, desakertu baita gaur egun aretoa. Beraz bihotzetik haiei pentsatzen dut, eta baina bestela Quartzekin erranen nuke Portuko Rampi ondarrun. Sartu nintzelarik dula bi urte uste dut, zinez argitua egon nintzen, apaindura guziekin eta geratzen den ekiparekin barnean. Gauzak zainduak dira, publikoa hurbiltzen da eta giroa ezin hobea. Beraz nik usaia dut Atabalera joaitzea, miahitzen. Proposatzen baitute programazio aberatsa, zinez. Atzerriko taldeak hurbiltzen dira eta parada da guretzat ere hemen olako taldeak hurbiletik ikustea. Kopuru mailan uste dut 700 pertsona sartzen albaitira eta nahiko gozoa geratzen da ikuslearentzat atsemaiten dut ere. Lanean zen, teknikaria naizenez, etorri zen lanera Stefan Eicher, suitziar artista bat edo kantaria, famatua, proposamen zinez kuriosuarekin. Etorri zen bakarrik bere teknikariekin eta musikaririk gabe, estaten batean, eta ez nuen uertu. Eta tresnak montatu genituen holtza gainean, bateria, pianoa, denetarik. Eta azkenean ulertu nuen bere musikariak robotak zirela edo ez zela musikaririk azkenean bizi zen musikaririk egiazkoa, beraz Stefan Eicherrek jotzen alzituen bere kantu guziak bakarrik holtza gainean eta tresna guziak bakarrik jotzen zuten. Eta zinez harrigarria atseman nuen. Bai, uste dut erru urratzen zela, aintziraren itzuria eginez, erosi nuen 2000 urtean, teknoa zen, hasteko. Eta zen baita ezpadan ere musika maitena, baina hainitzen zuen dut, eta hemendikat uste dut, zela. Ara, kuriosoa, ez dut gehiago entzuten, baina, erosi duen azkeneko lan uste dut dela Ikula taldeko azken diskoa, Traganaru, biniloa erosi nuen, Ziburuko kontzertu batetan, eman zuten dula guti haien disko berria aurkezteko, eta kristuna izan zen, eta etxera joan nintzen berriz biniloarekin. Eta asko maite dut egiten dutena,
zuzenezkoan ematen duten energia eta nola ezan duten lotura haien artean, soinu aldetik eta proposamena, zinez musikari honak.